babarrunak, gure gastronomiaren erregin txikiak, gure lurretako perla beltzak, bai. Eta asteburu honetan Tolosan babarrun festa dakau. Eta gaur estitxuk ekarri ditu perlatxuak. Ikusiko zuen, guk ja lapikoak martxan jarriko ditugu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta estitxu, ongi etorri. Zer moduz? Eguerdion, oso ondo, eskerrik asko. Ba, hementxe, hau iriki behar dut, iriki behar dut, hau gaina batutan jende moztu iteo, ez dakila nola iriki, baina hola egiten bazu, tak, sakuak bezala hola irikitzen dira, ez da? Bai, zer pista. Ezin jobe. Ze altxorrak hau Euskal Herrian, Babarrun, beltx, txikia, bola, o lila, intenso bat egin bezala, ez da? Bai, zuk diozun bezala, bai daztapenerako eta bai elikagai bezala, bai, oso ona. Azala fin-fina, sekulako txokolatia ateratzea jola zukaldatzen, gauza eharra. Bueno, badaki gainea, lehen urten, lehiaketan zure babarrunekin gehatu zinala bigarren, ez da? Bai, aurten ze txapelan bila, ez dakit. Saiatu bai bentsat. Bai, saiatu beti, bai, badakizu, mimokin eta ereiten ditugu, eta zaintzen ditugu, así que, bueno, hor gara edanak, bai. Bikain, zatikan hor, bi lehiaketa daude, ez da? Bat, jende babarrunak egitea jutena, eta bestia zuek ekoizleok eramatezuela babarrunak, eta Robertok prestatzen ditula, ez da? Hori da, ala da, bai, bereak eta bere lantaldeak ete dituzte, danak berdin, eta, itxuan esaten den bezala, hau da, norberak, zenbaki badoke, eta gero danak iten dituzte berdin, da gero epaimaikideek, epaitzen dituzte, dastatu, eta segun eta zer epaitu behar duten, horri puntuazio bat emate dute. Bikain. Bueno, gaur baldak izuze prestatuko deun? Zagartarta. Egundako babarruna prestatuko ditugu. Eta ikusiko zu hemen sakramentuekin betiko gauzain berren, sakito batzuko lain goitugu desberdinak, eta gero ospinetako laungarri, eta baina babarrunak beti bezala, ura, gatza eta olio tanto batekin. Bueno, lagunak eta estitxu, garatuko izuet pausuz, nundik noeliko gehan gaurko babarrunak egiteko garaian. Esan deun bezala, ingo deu, sakitola zestu beresi batzuk, eta ingo deuna da, asan ostokatea, ostok uretan egosi txiki bat eman, eta behin egosi txiki hori eman dionean, ingo deuna barruan sartu, bai, txoixua, txistorra eta holkit ja. Ingo deu, sartai batean dena salteatu elkarregekin, hola, koipia pixkatatea ingo dio, eta ingo deuna da gero hori, sakitua itxi, eta sartaian plantxan pasa, eta hori gero babarrunen onduan lagungarri jarriko dugu, bale? Eta baitari ingo deuna da, ospinetako bat. Hemen ingo deuna tomatiai pepitakatea, azalak endu, piperrei bai pepitakatea, txiki ingo deu, olio eta gatza pixkatekin naztuko deu, eta hori ere bai gio gainean babarrunea botako jau pixkat. Baina, hemen gaurko esentzia babarrunak daka, eta babarrunak egite ditugu, jartzen dugu, ura babarrunekin eta olio tanto bat, ez erregabe gehiago. Goxatzen utzi, hori bai, 3 ordu edo 2 ordu terditik gora bihar dude, gaur trampa ingo dugu pixkat, eta ateako ditugu bukaeran inda. Horri egituko jo, inditugun gauzak, eta hemen geldituko gaur egun ikusi eta jaten. Ados? Ados. Bueno, zuk esango iguzure, bai, ez dakit trukon batzuk noletean babarrunak. Nik uste egin ala, esperientziak emate izkitzula hola trukitxo txikiek, baina truko berez ez dago, da, pazientzia, maitasuna eta poliki. Zule unian, ez da? Bai, egia esan, askok esaten du ere bai, babarruna beratzen jarri behar dan, bueno, lekale askokin hori gertatzea, baina tola orsako babarrunak ez du beratzik gan berrez, da? Ez du behar izaten. Urteko adilin badia bentsatez. Ez, gero bakoitzak hori, nahi balin badegu. Presa pixka balin bagazu edo, igual aurreatzen du pixka, ez da? Eta gero gertatzen dana, batzutan ere, baina ez zaizki bihundu, eta bihundu danean lertute. Gertatzen da, erosi eta
urte berdinen jan berdiala. Askotan, igual ganbaran dazkau, o sarrak erosteitugu, 3 urteko babarrunak dira, eta hoi ja harrikozkorra bezala jartzen hasten dira, eta horiek bai beratun berdia bai edo bai, eta batzutan ez dira bihuntzen. Zuk esan dezun bezala, hobe urtean urtekoa, jatea eta bestela beratzen jarri. Bikain. Bueno, nik egontena martxan jarri, eta zu adibidez, ospinetakoakin hasiko zea? Vale. Ospinetakoakin hasteko, inbiarrezuna da, tomatia zuritu, vale? Eta behin zurituta kasunean erditika moztuko zu, eta pepita kendungo izkilo. Eta gero, mamila bakarrian ingo dugu, lauki txikitan, eta ontzi baten jarriko dugu. Eta gero, piperra botako izkio zure bai, vale? Bueno, ez ditxu, kontau, bakit presidentia zeale bai, presidenta. Bai, lehendakaria, hola jaso. Lehendakaria, oso ondo, hobeto. Eta lehendakaria zea, babarrun giliena, ez da? Ekoizliena, ez da? Hori da. Bai, nire bai ekoitziten ditut, nire baratza duket, eta guk erein, zaindu eta bildu egiten ditugu. Gero elkartera eramaten ditugu, denok aletzera, eta gero elkartetik dana zakutan sartu, banatu, eta guzti hori egiten dute. Nola da prozesua adibidez babarrunana ekoizteko garaian? Ze berezitasun dazka beste lekalen bat edo beste... Bida, leheno, bereziki itxon behar dugu lurra ondo berotuta egon arte. Hau da, 10-12 gradutatik gora on behar du. Osa, epela on behar du, hori azilak... Hoi da, bestela ez da ernetzen da. Lehen, garai batetan itxasan, maiatzan erdikaldean, hasi ginean oin dela urte batzu maiatzan bukaerara pasatzen, eta oin ekainaren hasieran iten egia asko. Eta gu notatzen dugu aldaketa klimatikoak eragina duela, eta... Gota beru gaudela, eta orduan zeatik anaigia atziatzen pixkatoi. Baina da berriako zeuritxuak izaten nahi dira. Eta zetasunak ez daio gehiagik laguntzen oso ezia balin bada. Oso ezia balin bada, hori da, lurra ezin da manejatu, orduan ezin dugu eren. Orduan, lurra prestatzeko ere bai, gure baldintzak behar ditugu. Behin ereiten degunen, baina berandugu ereiten degunez, berandugu jasotzen ditugu, baita ere. Eta horrek bai, aldatzen duela pixka prozesua. Eta gero udaran, olako bero kolpe handik ematen nahi dituzte, eta igual, 40 graduko iruzpala egun baldin mausketzu, lore guztik erortzen zaizkio landarai. Orduan, berriz lora botatzen du. Landarrak nahi duna da, azia bota. Bizi irauteko alegia, ez da? Hori da, torrek zitzen du, igual daukozela usta pixkate batzuk bizi gelditu dianak, eta osketzu urrirako jasotzeko pres, baina osteatzuk azarorako. Orduan, gero azaron euri gehiago itzen du, jasotzeko baita ere zailago, egia da, aldaketa notatzen egiala. Bai. Eta zailo izaten nahi da, edo ekoizpenak ijetxe india? Ez, ekoizpena ez, eta zaporea eta kalitatea ez, hori ez egun nabarmentzen aldaketaik horretan, baina bai biltzerako garaian, azkenen gure kondizioak aldau itzen dira, baldintzak urrian, onak dira, egun lehor eta guzkitxo asko ditugu, zeruan gutxiago, eta pixka zaildu iten da, eta berandut iten da. Bestela, oraingoz, kalitate aldetik eta ondo. Ze musko usta egon da urtengoan? Usta honakin gatoz edo... Bai, desente ona, kantitatez, baina gero kalitatez ona. Bai. Eta hor, gero lurra ez dakit arrotu, moitu, ongarrik bota, simorrak bota, nola kuidatzen dezu hori dana? Hori txenda lehenago. Hori normalen azaro parten dana kentzen degunen, kentzen dugu, plastikoa daukena jarrita, plastikoa, barillak, sarea, edo nola jartzen dituzula ere, dana kendu egiten da, eta gero lurrei deskantxatzen uste zaio. Eta du berri aldera, botatzen da ximaurra, lurrei bueltan bate zaio, lehenengo buelta, eta gero maiatza aldera, bigarren buelta, gero ondo txikitu, eta gero prest, eriteko. Horri garrantzitsua da, adibidez beste lekale batzuk, adibidez bainak edo olakoak, bai freskoan jasotzen dira, babarruna bai beti lehorra jaso bihar da, ez da? Lehortu inbiar du antxe bertan, ez da? Bai, landaran bertan. Gaina berena da, azkenen zuk zintzilikatuta dituzu, eta ez dago, ize epel batek itzen duen bestelakoik. Hori hau berena. Bai, guain egoa izeketa etortzen dianean, hor lehortzen dute, eta... Bai, hori osona... Azala txuitxu biratu behar du, ez da? Hoi da. Beix kolorekok dauzketzunen, ondo, hartu, eta gero ezetasun maila bat euki behar du. Ezetasun maila hori... Amaseitik bera, emileko amaseitik berakoa izan behar du, aletu alizateko. Barruan.
Bai, babarruna beha, bai, aletu iten dugu, eta makina batekin proba egiten zaio. Osea, azala lehorro, azala jakurruskari, otea oso lehorra, ez da? Hori da, eta gero barrukaldea hori, nertu iten da. Eta behin, prestagonen eramateko elkartera. elkartera. Matza hartzen duena bezala bi ardu diteko, hola, emabi gradu bihar ditula da, zueke bai, ezetasuna neurtzen ibiltzen zate, Bai, alaxe biltzen ga, bai. Ona. Bai, ze gero bestela, hori, oso ezea baldin badaude, gero ez dira ondo aletzen, bai, gero moreak daude. Karo, ez dakite ikusi dituzuen inoiz. Hoxe, pixka moreak, hori ikusten da, oindekan, fresko daudela. Guk beti, ez dakit guain egola iten dan, edo gure baserrin, beti izan deu, hartuakin batean landatu. Ezta? Gaur egun badakit jartzen diala bamakiltxok eta sokatxok eta babarruna izatean trepadora da bada, gorak ajutea, ezta? Eta berri izatea bestela, bueno, badakit herri hoxan daula, bai lurrian ebai iten dala, desberdina dala, ezta? Hori da, desberdina dia eta... Baina hemen ezetasun asko dakau, ezta? Bai, eta gaina, naizta ezetasunik ez zeuki oso altua danez, behar dezu tutore bat. Eta lehen, kombinazio horiek egitezea osonak, ze baserritan bakar, batxerrei eta olioi emateko itezan... Hartua eta babarruna, jarri biale eta biale, eta biale, eta hola... Artu aztezan, eta babarruna hor bertan goraka. Hori da, hola badokezu tutorea, naturala, eta gero junitezan babarruna hola, enroskatzen. Oin egiten dugu, nik adibez egiten dut, barillaz barilla, 2 metro eta erdi uzten ditugu, gero sarea jartzen dut, eta geroan, babarron guztik juten dira, bata besteakin, holaxe, enroskatzen. Noaino azten dira hori, utzizkeo? Uzten ditugu, ez dakit, 2 metrotara eta horrela, baina, berez, gehiago azten dira, baina, ja erortzen azten dira. Baina, asko. Agora itugu, eta gero berak are bai azten dira, eta... Hori da. Guri gertatzen unan ikogatzen, ez gaina, harto zailan jartzarte zinala, eta esentzen hon tartetik pasa, zeatik benbet batetik datorrena bestia, agutezan bestiare harrapatzezun, da gero gana orkiston treskantza gertatzen, bai. Bai, horrela, garbigo bezala daukezu, bai egia dela, ez detuzola aprobetxatzen, lehen aprobetxatzen zian bezala, harto zeak, baina... Harto zailak, bai, beste modu baten itxen da, bai. Hau, barakatu Joseba, zesan diazu? Beto, pepita kentzeko, errexizateak zuk goiti bera indezu ebakilea, trabeska iten badeu, danak agarrapatzitu errexago. Bale, trabeskain, horrela xe, eta guain, emango zut, nahazu, laman txoakin ebai, horrela iten dezu, eta ate ite jozu horrela. Eta pepitak ateatzitugu, eta mamilak ingelitzegea, bale? Bale, osanto, eskerrik asko. Zuke prestatituzu, zu prestatituzu nien nola prestatituzu, bai? Nei Roberto gerakutsi zin hola, Bakarrigan, bitu, olitu gaztu zei gaina botatzen, Bakarrigan ura jarri jet. Bai, eta gatza bukaeran. Gatza bukaeran, Hori da, bai? Justo hori. Horkio, badaude truko desberdinak ez da, batzuk, iten duena da tipula pixka goxatu, eta gero bertara bota, beste lekale batzuk ezela, batzuk itegu igual tipula burua bota eta porrua pusketare baita gero hori birrindu eta berta sartu, baina hauek ateatzen guen marmelada hori ateatzeko, berez ez du ezerre behar. Gauza garrantzitsua, ez dala sekula makilik sartu bertara bueltak emateko. Hau sartzen bazu, guaintxek gorra daude, guain sartuko bani unola, ez da esertxo ere gertatzen. Baina jaiten azten dianean, meneito, esate gana, meneito, ra, pixkat eman buelta batzuk, eta listo. Bestela puska hoiten dira. Esatek, sartu berdala bakarrikan, ja bukaeran goiara, ja zerbitzatzeko. Bai, ala da. Bueno, erreusa jazten bada, bai, kasu da zaldatu, eta sartu makila, sartu behar bat. Baina, bitu, holakotan ebai, barazkiko iten ezetenen, olekalek iten ezetenen, eta erreusa ipuntxu bat notatzen bazue, makila sartu, eta moitzen hasi baino, hobeto izatea, beste bat hartu, garbila, hartu bota, astindu, eta peatuta dauna bertan utzi. Eta hori ondo gehatukoa. Baina, askotan iten hori dilistak indare bai asko, gertatzea batzutan, peska peatu zait. Sartzen bazu makila, eta buelta ematen baiozu, danak erreusa jartzeu. Baina, bisibiltzen bazea, eta aldatzen bazu lapikoz. Azpiko hori zanpatu gabe, hor peatuta dautzena geho, harrikoa bota, eta salbatu dituzue, legalek. Bai, salbatzeko daude. Bueno, babarruna listo azkau, hau ere bai, inbiar deuna da, egosi txiki bat eman eta atea, Jungo geha arabaino, bagizu araban, lekale harra daudela, ez da? Pinta labesa, eta arrozina, eta bagoaz leka berrira, eta eakutzeko dugu lurra nola azten duen, eta gero ere bai nola jasotzituen, da nola ontziratzituen.
Kaixo, eguerdion, Joseba eta konpainia, Iban naiz, Lekaberriko arduraduna, da hemen Narbaisatik, Lautadatik, gaur erakutsiko dizuet gure markapean zer ekoizten dugun. Lekaberri markapean ekoizten duguna dira lekaleak alde batetik eta gero patatak bestaldetik. Lekaleen munduan egiten dugu babarrun pintoa alabesa, negra txikia edo beltza basaburua, eta blanka arrozina edo arrozina euskeraz, bai. Eta gero bestaldean egiten dugu espunta eta agria varietateak pataten munduan, bai. Lekaberri hasi ginen, oindala gutxi lekaberri markapean, baino negozioa berez, 300 urte baino gehiago daramatzagu hemen Narbaisan, edo behintzat hori da aitak esan didana, eta, haiek jubilatu indira, eta ja nik hartu dut errelebua edo. Lekaleen eta pataten artean, 8 hektaria gutxi gora bera dazkagu landatuta. Jakin dezazuen, hemen Lekaberrin prozesu guztiak egiten direla eskuz, artisau baten moduan. Bai, hasiak salkatzen, baita paketeratze prozesuan ere. Orain nahi dozue, etorri nirekin, eta sailkatze prozesua zen lan egiten dugun ikusiko duzue. Hemen gaude, sailkapen prozesuan, eta hemen egiten duguna, prozesu artisau bat da. Dana eskuz egiten dugu, eta beste kolore batzun, edo pixkat palidagoak diena edo, kentzen ditugu guztiak. Gero paketean dana prest egoteko, danak politak egoteko. Hau gorria pinta, edo gorria, guk etxean gorria egiten dioguna, babarrun hau, hemen Arabako famatuena da edo, eta bere gauzak garrantzitsuenak dia hori. Holan, kolore granate potentea dekola eta pintita horiek, hoizegatik pinta izan da. Eta horrek ematen dio batez ere, salda potolotsua izatea eta holan txokolate moduzkoa. Hau beti egiten dugu, sakramentuekin. Chorizo, kostilla, tocino delako zerbait, gero txuria holan egin dezakezu bai, baina askotan bai arrainarekin egin da, almejekin edo rapearekin edo lako zerbait, eta beltzak gutxi gora bera gorrien antzera. Baina bestera batzuk ere badaude, egin dezakegu ebez, entxaladetan, goitik botatzeko ja oztutak eta ederto behartzen dira. Normalean, maiatzaren hasieran landatzen dira, eta gero usta hartzeko momentua, iraiaren amaieran edo urriaren hasieran izaten da. Euria hasi baino lehen, ja ziku-zikoen behar dira, eta horregatik eguraldi hona bukatzen danean arautzen ditugu. Urtengo usta, iazkoarekin konparatuta normala izan da. Aurreko urtekoa izan zen guztiz katastrofikoa. Izan zen bizitzaren okerrena. Nire aitarekin hitz egiten guztiz katastrofika. Baina zorionez, aurten normala izan da, eta kolore holan potentea deko indartsua, eta hori aurten oso pozik. Orain zailkatze prozesua bukatu dugula, paketeratze prozesura jungo gara. Ikusten duzuten moduan, hemen paketatze prozesuan gaude, kiloka egiten dugu, eta dana eskuz egiten da. Prozesu artisau bat da. Eta gutxineka, kiloka, gero kutxetara, eta holan ja preste izateko. Lekaberri produktuak edo lekaleak erosi ditazkezue hemen etxean bertan, internet bidez Instagramen dago gure elbidea, telefonoa eta hori guztia, eta zerbait behar baldin baduzute, bakarrik eskatu eta egon gara zuentzat. Eta aldi berean, soketan ebai, hasi gara sartzen, handik eta mendik hori bebai Instagram bidez ikusiko zute nun egon gaitezken edo nunez. Gurrezatoko momentua iritsi da, hemen Lekaberritik, Narbaisatik, eta badakizute gama guztia hau hemen, sorta guztia, eta hori bai esatea gure paketeak jasangarritasunarekin lotuta daudela, eta hoxegatik dana paperan egiten dugula, eta gainera kontserbatzeko asko hobeto, armairuan sartzeko zuzenean. Eta hori izan da guztia, hemendik, Narbaisatik. Bai, venga Joseba, eskerrik asko.
Hau, paiban eta gora Euskal Herriko babarrunak. Ai, ama, ze itxura, Egia esan, leku bakoitzan beriak, baina danak onak, Bai, ja. Danak onak. Bakoitzan berezitasunakin, arrozin hori txiki hori asko gustatzen zait, txuila, hola, potxak izango balitz bezala, baino goxuk, pinta labeza hoire, azala fina dakanaikua, babarruna tolosakoa bezala, danak onak, baina guria defendatuko zu, ezta? Bai, baina beste ikalteik ez. Hori da. Bueno, hau hemen dijoa, guantxe hasi da irekiten, orduan beste minutu pare bat emango izkiot, hauek hemen dijoaz, lasai, eta esan dakoa, hola moitu, treki, eta guen gaina ja tapa, behin irekiten hasteala, tapak enduko jet. Hola, mantxo juteko, eta salda loitzen juteko, gura beraka, eta baborruna goraka. Gio puntxuan gelditzeko. Bueno, nik hasiko naiz, bai holkit jai. Egia esan holkit ja, normal egosita eta txoixua ere bai, bere puntuak, baina bueno, gaur, gora etortzen gabak izan batzu zugaldaik, eta ingotena da, salak endu, da nahi, eta salteatu ingo dugu, bale? Zugarraitu hau txikitzen, txiki jain, bertan bota, eta gero piperra esango izuz nola zuritu, bueno, zuritu ez, pepitak kenduko izkio, bale? Bueno, ez ditxu kontatu, gaur ostiala, bihar 22 egun handila Tolosan, ze topatuko dugu bertan? Bueno, giro ederra, Bai. eta topatuko dituzu, bueno, guan bertan izango geha, Roberto Ruiz eta bere lantaldea baitxa ere, babarrun guztiek sukaldatzen, gero baitxa ere Triangelu plazan postuak egongo dira, bertan babarrunak eta, bueno, eta bestelako produktuak ere salgai egongo dira. Ferilla egongo ez da? Hoixe, ferilla, eta gero baita ere, bueno, sukaldarien festa baitxa ere, hori aparte baitxa eringo dela, eta jai giro Sukaldarien handia. festa da, zeratik, gero bileiak eta esan duen bezala daudela, ez da? Bat, Roberto kiteitula, ekoizlien babarrunakin era berdinia, hori da. vale? Eta gero bestia, sukalderri jungo diala, behaien babarruna prestatzea, ez da? Hori da. Baga izu ni behin juntan hola lehiatzea babarrunak itea. Bai, Azekin, bida. Unitan Xabi dala beha zaindarra beha, eskolan geunden, sukaldaritza ikasten, ordun, guain dela 22 urte esaten naiz, Atzo. Uste 23 dazkatela, eta ja 22 pasadio ordutik. Eta nintzen urte betekin jun, Eta Xabi Arrizabalaga eta Billo junginan area babarruna prestatzea. Ez ginen podio nintzu bezala, Bueno, nik behin jende bakarrik, profesional zonan babarrunak hainbeste urtean niten, da ni orduan guendik nobato nintzen. Guain junta igualen uriraziko, batzuk oso profesionalak dira, eta egia esan kiston babarruna zeuden, jendeak kiston txokolati ateatzen dioan, eta egia esan, ez da errexan txapeldun gelditzia, ez. Eta ez ditxu, epaimaiak, hor zehartzen du zehazki kontutan. Ni uste goratzen izela, baina zu seguru hobeto dakizula. Zehazki ez dakit dena, baina bai hartzutela kontutan, azala, zelako azala doken. Fina, gero barrukoa, zaporea. Gero ea saltxan lodiera nolakoa duen. Atatzen txokolate hori izaten. Hori eta tamaina uste dut, baina gauza baten bateo beste, igual utzeko nun bidean, ez dakit, Gio ketxekin da honien, ebai lertzen hasten dira, eta lertuta balen dian asko, hor ja puri egiten hastea hori, eta hori ez da egokila, ez da? Hori da, ez, baina, bueno, epai maikidek dastatzen dituztenak, dira Roberto Kindakoak, asik onak danak. Danak onak, hori da. Gio, zaila izatea olako lekutan, nire bai, epaimai horren aizion, baina bai estilakin, o idia zabalago gaztakin, da zatez jo. Batutan zaila da, Zaila izan behar da. Oso zaila da, zatean dana daude honak. Eta gero, batzuk bai notatzen diala geroan bertan zeuden ikutuak, igual bakarrikan jaten bazu egun baten babarrunaik eharra daude. Eta bestiak bestaten eharra daude. Ego paren jartzei zuenean, bai notatzen zula egoal pixat, honek azala lodixua daka, Bai. Honek salda eharra atea dut, beste, a ber, egun normal baten holkitxo isokin, danak iztonak, amarra, bainoan jaztezea, behatziko ma bi, sortziko ma behatzi, pixat jartzen zea... Bueno, eta zaila izan behar danek pentsatzen dut, 20 piko pasa ondoren, karo, igual esatezu jonek, azala, guztiz, independiente hartzeko zaila izan behar du, baina, bueno, horretara, oitxuta dare, eta berain lana ondo egiten dute. Karo, eta gero ura hartu behar da, montzi batetik bestea, porque 25 probatu behar behar eta bakoitzan hartu trago bat dematu, gaizki. Bueno, edo ondo. Norberak ikusi beharko, baina, bai. Bueno, eta esaten eginean, topatuko deula hori egun hortan, ze gauza gehiago topatuko ditugu?
Zatik eguna ondila da, gauza asko daude bertan, ez da? Hori da, bai, jendeak, elkartetan eta egiten dituzte baita ere babarrunak, eta jendea bildu iten da, dastatzeko, eta jai giroan elkarrekin egoteko. Ondo, gero, bertako babarrun hori danak iten dianak, eta ze izten da babarrun guztiekin? Dastatzera ematen dira. Lehenengo, bigarren da hirugarren zeintzuk izan dian esan aurretik, dastatzera ematen dira, eta hor triangelo plazan, banatzen dituzte, beraz, konbiatuta zaudete danok juteko dastatzera. Junda, goxatzea eta dastatzea, ez da? Hori da. Aukera baten dare bai gero, esan dezun bezala, peri hortan, babarrunak erosteko, ez da? Hori da, bai, postu asko daude, eta... Zure babarrunak erain salgai egoten dira, postun batian, edo... Ez. Irabazienak adibes erosin berria, o subasta dago, edo nola iten da hori? Ez, gainera ez dakete gure izenik. Hau da, dauketen gauza bakarra da, trazabilidadea ikusteko zebaki bat. Orduan zuk ezin dituzu hartu, Xabierren babarrunak, estitxuren babarrunak, ez. Etortzen dira potentzio horietan, eta dira denon babarrunak, ez da? Hori da. Eta elkartean hor, zenbat zaudete? Orain, 28 bat kide gaude. Bai, batzutan, urtero bi jun iten dira, bi berri etorri, adin baina batxare goraka doa, eta jende gaztian ematzen dugu. Vale. Eta adibidez hor, zein da elkartean eoteko edo, adibidez hau, denominazioa da, ez da? Ze gauza inberdia denominazioan barruan eoteko? Gauza garrantzitsuen eterkoa da, bazkidea izan da, babarrun alea, babarrun elkartek ematen du. Orduan, zuk babarrun ale hori erein bardezu, gutxinez, 1000 metro karratu, izan behar dituzu, eta gero, produkzio guztia elkarteera eraman bardezu. Hori bai, beti. Dana. Ezin dezu zure aldetikan saldu edo ibili hortikan. Hori da. Eta, hazi kalitate zigilupean egonda, Gipuzkoan erein bardia, hori bai. Gipuzkoan. Igual du Goierrin, kostalden edo... Hala da, igual du. Eta egia da horrek zerikusi handia daukela gero produkzioarekin. Batzutan oso uda gogorrak izan direnean oso beroak, kostan ereiteak bentaja dauke. Itxasotik handatorren, hori da, talderantziz. Batzutan, ona datorkiona kostaldekoari... Nundarra zehaz, nundarkazu zure lurrak? Urretxo harra naiz. Baina urretxoen egiten ditut eta baita Tolosan ere. Tolosan, baserri baten egiten ditut baita ere babarrunak. Eta, bi lekutan dazkazu, Bai. Urretxoen egia da berez baratza auketela, babarrun gutxi. Eta berez elkarterako nahikoak bakarrik Tolosan egiten ditu dela. Hemen, betu, piperraiteko. Piperraiteko, iten deuna da, lau bat etorrez ezitonea. Hemen, itetera, ebakitxo bat, ipurrien daketzio txortena. Erditikan ebakitzen dut, eta horre hola jartzen dut, eta ite jona da pepita katea. Eta gero egiten deuna puskitetan, da bertara sartu ere. Bale? Ekin horrei, eta Tolosan, orduan, pixka eta proposagoa da urretxun baino, urretxun iten dituzunean zuk etxeako ite dituzu edo urretxun ez tezu ia babarronik jartzen? Egia da urretxun ja ez detela babarronik jartzen. Behin egin non, behin ez. 2 edo 3 egin izan dut eta barruan elkartera eraman izan ditut beti, Baina, bai egia dela urretxun, zentratzen ez gehiago paratza gintzan eta Tolosan egiten ditut. Eta berez esaten dizudan bezala, berez, Tolosaz dauke izena, Baina bai egia dela, azila eukita, edo zein tokitan egin daitekela, eta urtearen arabera... Baina txakolina azkenia, ondarri zurikin ninten dela, baina Euskal Herri guztien, baina Gipuzkoa guztian nitela, ez da? Claro, pentsatzen eta hori berdina izango dela. Azia berdina izan da, klima eta lurra, eta nola baldintzak, nola ere inten dezun, horrek ere baldintzatzen du, gero nola izango dituzun. Eta ez ditxu, hau zure ogibidea da? Ez da nire ogibidea. Hau ni aizialdiarako erabiltzen dut. Bai, hau benetan nahi gustatzen zaitelako. Nire gimnasio, psikologo eta denbora pasa bezala erabiltzen dut, bai. Ni nahi zontara bakarrik deikatzen. Eta noiztikan egiten dezu hau? Noiztikan zaude horre elkartian sartuta? 2017-tik. Ja pasa dira urte batzuk, Ondo, 2017, urte batzuk pasa dira. Bai. Eta gero eta gehiago izia ekoizten, o gero eta lasaiago zabiltza gehiagio ekoizik gabe
edo esan dezu gutxienez hektarea bat inber dezutela, ez da? Ez, 1000 metro, bai, gutxienez 1000 metro, bai. 1000 metro dira hektarea baten eren amarren bat. Amarren bat, hori da, amarren bat. Eta zenbat eta kasuzuk? Ba, nik oraintxe bertan 2900 metro karratu ditut Tolosan, baina egin izan ditut 5500 metro karratu. Lehen beste sail bat ere egiten nuen, eta, bueno, orain pixka gutxigo. Eta, noiz ematen honek lan gehiena, noiz daka... Ba... Noiz gartezea zure gimnasio hortan pesatuzuna, Bai, gimnasioa ezten da udaberrian. Udaberrian azten da. Udaberrian, bueno, eskerrak, lagun dute. Lurrei buelta ematen da aztezeaten nian ja, o... Hori da, lagun batzuk traktorekin pasatzen diate, eta orduan bai hartzen dela, desbrozadorakin pixka garbitu behar dizu lurra, gero buelta eman traktoriai, eta gero ereiteko garaian bai, saietzen naiz dena ia beti aldi beren eitzen. Bai erein, lehenengo plastikoa jarri, erein, tutoreak jarri, sarea, tutorek, dana. Saietzen naiz beti aldi beren eitea. Orduan bai. Belarrez egokiak horre ekiteko, eta horrazko onbertzea desbrozatzen bekalde horiek, edo nola kudeatzen zu? Bai, hor lau pau ostalditan desbrozatu behar dezu. Vale. Hoi bai behar dugu laitxea. Eta gero ja biltzeko garaian lan asko da, azkenen, karo. Dana eskuz jasotzen da hori ez. Dana eskuz jasotzen da, orduan banamanan kendu behar dituzu, gero, oindikan oindikan lehorrez daudenak ezin dituzu hartu, orduan pixkaten bartzea aukeratzen, da, oberena da, egualdi osonak datozkizen, osonak, lehorrak, kasu hontan, ez dira, onak izan behar. Orduan, biltzen ditugu danak, eta orduan bai daukagula lana. Bueno, ez ditxo hemen itzein da bagoa zaurraka, Bai. Beto hemen ni txistorra bi hauei faltazik hola mamilatea eta bertan lagatzia. Zuk piper batzu bota horretuzu gehiago, baina nahiko badakau. Bai, bueno, beste pare bat piper bota. Bai, bada. Eta, ingo deuna da, Josetxon gana jungo gea. Josetxo ehundoko baratza daka. Eta gaur hemen asa dakaunez, bagoaz ikustea, beak nola ite ditu nazak. Oazen bere baratzea. Egunon, Joseba, Josetxo mendia naiz, eta Altzibar baserrin gare. Gaurko gure baratzan, azak ikusiko ditugu. Azak nola azteien, nola itetxun, eta, nola janlaizken hori zuk esako dituzutan. Ikuste zuen bezala, hemen azat artean jartagia, eta alege azak iskurren arten. Kontuatze baldin batziate, betidanik eukideun aza izan da gure batzatan, atxonamonak alako aza betidanik eukitzan du. Ikuste baldin bat zuen, osto pilo bat do, baina buru borobile, eta maho aiten do, eta hau ja gorra daukeunen, ordu mozten deu. Gehiagire ez du utziko, kutxillo egin, kortea eman, ostoik itxusinak kenduko dizkio, gauza polite gustatzen bai die plazan, eta gola deula, ja, azokan presentatuko dugu. Azabiltzen, guentxe bertan hasilea, eta neguko produktua da, negu udaberri bitarten luzatzen deuna. Geure kasun, lehendabiziko batzak, baina eskutan dauketen hau adibidez, kainen sartu gendun lurren. Eta geho txandakatzen jutegia, kaine, uztaile, abuztu bitarten. Zehaman ez dio aukera ematen aurreago landaketa gehiago egiteko, eguzki oso etzana etortzea, hotzeiteo eta barazik ez du aurre egiten. Beraz, baina kaineko atza eta gero negu guztintzareko deu, uztailen eta abuztun sartutako azak. Eta beste hainbat azaki mota ere erabiltzen ditugu honetaz aparte. Guk aza klase desente ibiltzen ditugu eta batipat nolabaiteko variedadea eduki alizateko geure postutan eta ze jendei kosta itezaio egie esan gauza berrikin hastea, baina, pixkanaka hortare jartzen nahi geha. Eta, azak iskurrez aparte oso ohikoa dana da aza lixoa, baina horretaz aparte azken urtetan indarra hartzen nahi dana, hemen aldamenen daukeon kale aza da, ostoa jate zaionekoa, han atzekalden ikuste daukezue paktxoie, beste aza mota bat da, hori aza txinoa edo izango litzatekena, horiekin nahiko ondo moldatzen geha. Nahiko landare gogorra da aza, bertan egokitutako landare bat da, gurea, peto-petoa, baina, guk zainketa berezi bezala egiten deuna, hemen ikuste baldin badezue,
lurre estalita daukeutz, ekologiko lan egiten deu, eta herbizideik ibiltze ez deunez, lanik gogorrena hori eukiko genuke belarrak entzea. Estalki honek batetio berotasun apur bat ematen dio landareri eta hobeto etorrikoa, eta geho bestalde lan hori ere errezpiteio eskuz jorratze lan hori. Ezetasune ondo toleratzen da, baina landare guzti bezala beta mainan. Gehiagire inungo puntu ez da ona izaten, ez gehiagi ez gutxi. Aurten, momentu zola, esatu tokar madera delakoa, baina nahiko polikia torre landarea, eta gustoa ez gaude kejatzeko mun. Landare honde dauzken onura eta ezaugarrit artean, esango nuke batetik oso urtsu edala, barazki gehiena bezala izane, eta horretaz aparte mineral pilo bat ditu. Eta gauza bitxi bezala esan genezake kolesterol txarra jisteko ere baliogarri edala, eta hori medikuk eta kontrastautako gauza dauke. Kontsumo hori dagokionez, era askota jalaike, betidani bertan izan duna barazki bat alako. Erregosita, egosita, eta inkluso ere gordinik ere jalaike xe inezkeo. Eta jateko modu hau, komendagarria da, leheno aitau ditugun propitate guzti euste dielako landarek. Eta holki jateko behasaindarra izanik adibidez, edo beste erapilo baten, refriton, eta aholku bezala esan dezakegu, landare hau hemen bertan, gaur bertan moztuta eta bihar azokara eramango danez, bere ezaugarri guztik eta aixe gordeko lituzke astebetez baten txartu ben. Eta gordetzeko beti bezala, ozkailun eta gordezkeo beti de hobeto. Mozten aigean azau erosteko aukera eta probatzeko aukera asteartetan izango dezue Beasaingo azokan eta larun batetan aldiz Zumarragako azokan. Eta horretaz gain gure kontsumo taldetan bai Zeaman eta Ordizin. Bueno, azak hartu eta azokako bide jarri harko ia, saltzea eo. Eta zuei agur esan da nahi dezuenen bakizue. Hemen Altziber basari hartuko zaitio, atzea bueltana. Gero arte, Joseba. Aupa, Josetxo, gora ire baratza eta ze txukunak aken. Eta ze azagaina gaur egun, kalia, txinua, bertakua, egia esan. Eskerrik asko ite zuen lan guztiagatik, bakutanok hola elikatzeko. Zurire bai ez ditxu, eskerrik asko ekoizle guztioi. Egia esan zue gabe ze janberko gendun bestela, ez da? Bueno, norbaitik bardo. Bai. Bueno, jarraitu horrela eta gu jarraituko dugu hemen, kosinatzen. Eta egia esan, behitu, nik etxen iten deunean babarrunak, jartitut, babarrunak horrelaxe. Behitu hemen, telebista magia ite eta hemen behitu, 3 ordu pasaz eskiuta ditu zen mermela datea dion honei. Iten detena da, babarrunak alde batetik. Eta gero ere bai, gaur egun ohitura da egostia gauza bakoitza bere aldetikan. Bestela, leheno bakizu, txoixu hemen, azkenen ordua falta zenean txoixu hemen sartu, holkila hemen sartu, eta jata hor, koipe gehiagi ateatzezun. Eta nik iten detena da, 3 gilarra eta txoixua alde batetik egosi. Eta gero, beste aldetik, holkila asakin. Eta gero ja, plateraratzeko gainan, ja 3 gilarra moztuta jarri, holki busketa bat, Zena, bai. Ja, hemen nahi goxatzen. Bueno, ez ditxu, hemen imerzuna bertara beste pare bat piper bota, bale? Gero emango izutena da hemen ere bai. Beitu, perexila, etzaigula falta gaurkoan, Hemen dikan, ostokateako ituzu, eta ere bai, xetuko ituzu, berta bota, emango izut olilua eta gatza, bale? Ondo, bale. Venga, hemen txe olilua, eta hemen txe gatza. Eta ingotena hemen, ja, sakitu antzako ere bai, betu, berotzen jarrikoet, eta ekutziko izuen nola indeten sakitua. Ikusi zuen bezala hemen asa ez deta inbeste egosi. Normalian asa iten danian, irlen ohitura asko zone asai beti, batzuk ja eta ospin pixka bota pixka salteatuta, ez da, refrito txiki batekin. Nik eindetena da, egosi ez gehiagi, baina bai, biguina gelditzia, eta bain, sakitu iteko garaian, iten diotena da. Erdiko sustarra pixka kendu, horrela xe, alde batetik moztu, bestetik moztu, hemen puntxan, hola, ebakitxo bat eman, eta hau, untxientzako, edo organikoa bestela. Hemen txe jartzetola, eta sakita hoiteko garaian, betu, hemen jartzetola, hola, generoso esateana, hola, alde baten, eta juten eiz kiribiltzen bezala. Kiribildu txiki bat, eta zanpatu. Beste txiki bat, zanpatu. Eta honea iristen aizenean, bi aldetatik izte jot, agonea, eta okertu.
Eta gero, agonea, eta aspira. Eta hola, sakitua, prestatuta dago. Vale? Prestatuko itxundik ere. Prestatuko dituzu. Bai. Hola, egun berezi baten, txak, iteko. Bai. Eta gaur bagarrunei jartzeko, baina beste ozer gauzei jartzeko ere, baleko izango zen. Bueno, bani joa, sakito gehiago itea, eta ez ditzu leno, hainbeste gauza bat Tolosan, nik uste ez dituzula aipatu, ongo dian gauza guztik, ezta? Bai, atxalden, karo hori guztia lehen esan detena, goizen eguardi parten izango da. Baina bai atxalden, gai jaigiroan jarraitzeko, bertsolariak, txaranga eta ongo da kaletatik, eta gero gauean gozategi kontzertua. Ona. Plaza Berrian, bai. Festa girua nahi dunak, bakizue, Tolosa saldu eta etxeat eta mutuko, Egia esan, gaina giro ona egotea, herriko ja, jende sanua. Bai. Ondo pasatzeko eguna. Bai, gustu ematen du, bai. Prograko zenukete, jun da ikusi. Bai, ni ondo nago, esan dizuten bezala, Bai. Eta earki pasatare, bai. Ondo. Bueno, ez ditxuk, gaur hemen egia babarrunakin, eta lehen esan digun bezala babarrunak ekoizteitunan araban, babarrunak gaur egun emateu hola bakarrik aldiala, baina gaur egun txitxirik genitean bezala humus bat iteko, egozita entxaladan iteko, ez dakizukera gehiotan erabiltzituzun edo. Bai, da nik entxaladan udaran erabiltzitut. Lehenen izan batez alea, nik beti berotan, baina dana bezala, probatu nituen arte. Eta probatu ondoren, baina hau baitala udararako elikagai ona. Bai. Elikagai ona, osasungarria eta oso guria gainea, ez da? Bai. Ona. Eta, ez dakit, prestatu behar desunean zuk zerbaitola lagun artian daola, zure babarrunakin azaltzezea beti, ja egozita, zalduko zea, ez da, ja hinda, ez da. Bueno, gelitzen gehanen elkartera guaz. Eta elkarte pasatzen degoiz guztia babarrunak itxen, baina hori babarrun jana itxen degunen. Bestela baitxere, nahi gonbidatu bezala jote asko ere gustatzen zaite, ez beti lanea. Zinda zure errezeta erregina bestela hola soziedadia eta elkarte no zute nian. Eske espezialidade hartu dut eta benetan babarrun jana dala, Babarrun jana da, bai. Bat horrez ditzu babarrun jana, ez da? Bai. Bestela, beste zeo zeitzeko, bestela batek itxen du eta jazta. Eta etxen, babarrunakin, ze kokotaino, kasa herrero kutxio palo esatean, segertatzen. Bai, egia dela, igual etxen gutxiko iten ditutela, azkenen da, nik jaigirurako gehiago biltzen ditut. Igual, bai iten ditut, baina, egun gehiagotako. Baina, bai biltzen gehanen gustatzen zaiz, sukalden pasatzea goiz guztia, astean zehar, ez dago ez horretarako denboraik. Eta ez da berdina, ez etorren beste denbora pasatzen sukalden. Bueno, horri guen gatza bota, olio txorrota ehar bat, hola, piztina bat esango duen, piztina ez, baina bai, desente olio bota, bale? Ondo da. Bale, hemen babarrunak behitu, Ingo jotena da, gatza mendakat, oso ondo, gatza botatze jau, beti bukaeran, Eta ez du gutxi berri zaten, hartzen du gatza, Bale, bota, eta ingotena da, dastatzeko, zua, hola, egun berdu, lasai, Bestela esan dagoa lertu iten dia. Bitu zen marmela datean diogu. A ber. Onak. Eharra generu ekarrezuna, gaurkoan ebai. Ona. Beste pixka bat dago gata. Xoxito ez nahi zibiltzen da normalian. Bale, hori. Listo dakau, platera datzeko. Honei vuelta emango jau. Bueno, eta lehen urtean zenek irabazi zizun txapela. Zenei da zure arerio gorra hor, biharko lehiaketan. Ni bakarrik behin gelitu naiz bigarren, bestetan ze txapelik ez ezer irabazi. Ez, osake, berez ematen du, keba. Ez oso produktore hona dara. Eta, bai, gaina lagunak ea, lankideak esan barron, lankideak ez, baina lagunak eta beti gure sekretuk edo gure egiteko moduak eta kontatzen gea. Bai, danak kontatzen da horre, danak dia gardenak baten ongo da horre. Bueno, batzutan... Leku zitan bezala, ez da? Hori da, baina ez. Eski gure artean igual batzuk bai elkarre zautzen gea, beste batzuk igual ez, bakarrik urtean behin biten ikusten gehalako. Baina konfiantzak egin dakuzunekin, dana bezala, bai. Konpartetzen dituzu gauza asko. Ni hemen pare bat puskatu zexit, baina nahiago pare bat puskatzea, ez pare bat gorra gelditzea baino, ez da? Oida, hobe. Bueno, hoi mermela bat edo hemen, gure gastronomiako altxorra, perla beltza, ez da? Oain behitu, jarriko deuna da hemen, asatxo batola gainean, vale? Bueno, eta babarrunak nahi behitugu, Tolosako babarrunak eosi
Eusko labelakin da benetakoak nun topatuko ditugu? Bueno, saltoki desberdinetan, merkatuetan, baita ere supermerkatu batzutan, horra aurkitu ditzakezue, berez, bihar bertan, bihar baldin bazatozte, da aukererik onena bertan aurkitzeko. Bikain. Bueno, Estitxu, hasteko eta behin, mila esker, ditezuen lan guztiagatikan, jarraitu horrela, Eskerrik asko. urte askoan, gudan hori goxatu arazten, eta hemen nola gatxa, pixkat egin nola, tomatia gatzak, portolo egin ustetzen eta mote jaitetu horrela, eta gaurko platera prestatu dugu. Bagarruna, asa beteta, eta ospinetako gainetik. Eskerrik asko, Eskerrik asko eta zuri. bihar Tolosan ikuste geha. Guazen lagunak.